Lurzorua baliabide urri eta ez berriztagarria da, eta etengabe jasaten du gizakion jardueren eragina. Gainera, Euskadiko orografia goraberatsuak erakutsi digu lurzoruak garrantzi handia duela. Bestalde, gure iragan industrialak aztarna utzi du lurrean eta litekeena da beste hektarea asko kutsatuta egotea. Kutsadura arriskutsua izan daiteke osasunerako eta ingurumenerako. Eusko Jaurlaritzaren ingurumen lurralde plangintza, nekazaritza eta arrantza sailak urte asko eman ditu egoera hori hobetzeko lanean, baita lurraren kalitatea berreskuratzeko eta beste erabilera batzuetara bideratzeko ere. Udalek ezinbesteko zeregina dute lurzoruen kalitatea babesten eta berreskuratzen. Baliabidearen kudeaketa erregulatzen dute lizentziak emanda, esaterako jarduteko lizentziak, irekitzeko lizentziak, jarduera zabaltzeko lizentziak, lurzoruen kalifikazioa aldatzekoak edo lurra mugitzeko prozesuetakoak. Horretarako indarrean dagoen lege markoa bete behar dute, batez ere lurzorua ez kutsatzeko eta kutsatutakoa garbitzeko Euskadiko legea. Lehenengo egiten duguna da legea zintzoki bete. Eta zelan, lehenengo begiratzen dugu 2005ko lehenengo legearen bigarren anexoa eta lurzoru kutsatu edo kutsatutako dekretua. Dekretua hau 2008koa da, 125. dekretua da. Eskatutako kasua sartzen bada kasu hauek bietan, esaten diegu egin behar daben lehenengo gauza dela lurraren deklarazioa eskatu. Hori barik ez dugu jarraitzen gure espedientea. Hau betetzen, hau lehenengo izaten da aktivitate barri bat sortzen danean, aktivitatea handitu nahi danean edota lurren mugimenduak dauzenean. Beste gauza bat da aktivitatea amaitzen dela, aktivitate horren jabeak esaten dabala ez dagoela jarraitu nahi, eta momentu hortan gu ez dugu zer esanik. Bera badoa eta punto, baina bai daukagu aukera hurrengoan beste aktivitate bat eskatzen badigute hor jartzen, bai esaten diegula bete behar dabela lehen esandako guztia. Lege berberaren 10. artikuluaren arabera, gainera lurzoruaren jabeak edo edukitzaileak udalari eta ingurumen erakundeari jakinarazi behar dio, lurzoruan kutsadura aztarnak agertu direla, bertan jarduera kutsatzailerik izan den edo ez alde batera utzita. Legea gainera lurzoruaren kalitatea eraginkortasunez kontrolatzeko hainbat tresnaren euskarri da. Horietako bat, lurzorua kutsa dezaketen jarduerak edo instalazioak dituzten edo izan dituzten lurzoruen inventarioa da. Horri esker, lurzoruan inbertitzerakoan, adibidez jarduera berria ezartzeko edo zaharra amaitzeko, lurra mugitzeko edo lurzoruaren erabilera aldatzeko, zeko kalekurekin ibili behar den adi identifikatzen da. Kasu horietan, beharrezkoa da lurzoruaren kalitateari buruzko ikerketa gauzatzea, ingurumen sailburu ordetzak lurzoruaren kalitateari buruzko adierazpena emateko. Ingurumen lurralde plangintza, nekazaritza eta arrantza sailaren GeoEuskadi web atarian kontsulta daiteke inventarioa. Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde arloko informazioarekin lotutako baliabide guztietara sarbidea ematen du. Lurzoruaren kalitateari buruzko adierazpena, helburu horretarako onartutako dekretu baten arabera egiaztatutako erakundeek gauzatu beharreko ikerketetan eta leheneratze jardueretan oinarritzen da. Erakunde horien zerrenda eguneratua euskadi.net web horriaren lurzoruen atalean dago ikusgai. Lurzoruen legea, lurzoru kutsatuen planarekin osatu dute. 2007ko abenduan onartu zuten eta Euskadin lurzoruak babesteko eta leheneratzeko lehen estrategia antolatua da. Planaren helburu nagusia lurzorua modu iraunkor eta seguruan kudeatzeko ibilbide orria ezartzea da eta udalek ura aintzat hartzea. Iaz udalak aprobatu zuen behin betikoz plan orokor berria. Plan orokor horretan aurreikusita zegoen udaletxean, udalerrian dauden bi zona industriala handia, zaurkituta geratu direnak, zarrak direnak, rekalifikatzea. Eta industrialak izatetik egoitzarako pasatzera, izatera. Garai hartan ja, rekalifikazio plan orokorra idazten ari ginenean, bueno, ezagutzen genuen, lurzoru legea, lur kutsatuei buruzko dekretoak eta normatibak, eta harremanetan jarri ginen, bai Eusko Jaurlaritzarekin eta baita IOB-rekin, euren gidaritza nolabait lortzeko eta euren aholkuak jasotzeko. Orduan, ja behin betiko plana onartuta gero, hasiera egin genuen enpresa bat kontratatu, enpresa ditu bat, eta ja prozeso hasi lurzoru kalitatea lortzeko. Orain arte egindan bakarra izan da miaketa ikerketaren aurreneko fasea. Hortik aurrera ja beharko genduke, horko industriak hortikan ja jutea eta aktibidadeak bukatzea, eta oraindik hori ez du lortu zen. Udalerri batzuek abiarazitako jarduerei esker, azken 6 urtetan Euskadin 145 hektarea lurzoru leheneratu dira. Ingurumen lurralde antolamendu, nekazaritza eta arrantza sailaren bultzada ere ezinbestekoa da udalek parte har dezaten. Izan ere, babes teknikoaren eta urtero ematen dizkien diru laguntzen bidez, udalek agenda 21 ekintza planetan funtsezkoak diren alderdi batzuetan, adibidez lurzaruen leheneratzean eta ikerketan lanean jarrai dezakete. Prozesu guzti honetan garrantzia handia izan du IOB-ko laguntza bai teknikoa eta bai ekonomikoa. Lurzoru kutsatuen hildoa nahiko hildo berria da udalkudeaketan eta hortaz bultzada garrantzitsua da hauekin kontatu ahal izatea. Zarauzko udalean 2007 eta 2008ko diru laguntzen deialdietan parte hartu ahal izan dugu. Egia da lan handia egin behar dugula, baina bide honetikoaz.